Christian Tein, FLNKS-eko lehendakaria jaso dugu Senatuan eta Kongresuan. Duela hilabete gutxi kartzelatik aterata, berriki jaso du Kanakiara bueltatzeko baimena. Oroitu, Christian Tein atxilotua izan zela Kanakian duela urte terdi baino gehiago, eta urtebetez 12.000 kilometrotara eraman zutela frantziar kartzela batetara. Egoera politikoa Kanakian biziki larria da, eta gure helburua da alderdi politiko diferenteekin bildu daitezen Senatu eta Kongresuan Kanakiaren egoeraren berri eman dezaten eta haien borrokaren aldeko elkartasuna jaso dezaten. Egoera politikoa Kanakian biziki importantea da momentu hontan. Duela gutxi Pujibal akordioa sinatu zuten arren, FLNKS-ek ezetz esan zion akordioaren edukiari, beraien ustez ez zuelako bermatzen Kanakiar herriaren autodeterminazio eskubidea, eta Kanakiar independentisten ustez garaia da Kanakiak herri libre bat izateko eskubidea izan dezan. Frantziako estatuak bere ohiturari jarraituz, oztopoak jarri ditu, errepresioa lehenestu du eta ez dio heldu arazo politikoaren muinari. Ez du onartzen oraindik ere Kanakiar herri independientea izateko duen eskubidea. Hori guztiagatik garrantzitsua da Kongresuan eta Senatuan izango ditugun bilerak, izango duten aukera haien egoera politikoaren berri emateko eta elkartasun ezberdina jasotzeko.